Bizitzaren burunban askotan galdu egiten ditugu doinurik gozoenak, politenak. Lanaren erritmo biziek, ametxek eta eguneroko egin beharrek gor bihurtzen gaituzte maitasunaren xuxurla leunen aurrean. Gaur, sarri berezkotzat hartzen dugun altxor bati buruz hitz egingo dugu, zure emaztearen maitasun iraunkorrari buruz. Ezagutu Mark, gizon ona, lanari eta familiari emana. Ordu asko egiten zituen lanean, etengabe etorkizunean pentsatzen, arrakastan, bizitza eroso bat ziurtatzen. Baina hainbeste plan handiren artean, apurka-apurka bere emazte Sarak egiten zizkion maitasun keinu txikiak ahazten hasi zen. Nekatuta iristen zen etxera, eta keinu lauso bat egiten zuen buruarekin hark bere eguna kontatzen zion bitartean, burua oraindik eskeletan edo epe estuetan zuela. Urteurrenak ahaztu zituen, haren kezkak garrantzirik gabekoak zirela pentsatu zuen eta hasierako loturaren berotasuna errutina eroso, baina urrun samar batean osten utzi zuen. Sarak, behin hain bizia eta ipuin alai betea zena, apurka-apurka isilduz joan zen. Zuen kexatu, ez zuen ezer eskatu, pixkanaka itzali egin zen, bonbila akastun bat bezala. Markek aldaketa bat nabaritu zuen, lehen barreak zeuden tokian isiltasun sotil bat, lehen maitasun irekia zegoen tokian urruntasun bat. Ezkutuko ezin egon bat sentitu zuen, zerbait falta zitzaionaren sentsazioa, baina ezin izan zuen zehaztu zer zen. Arratsalde batean, beste egun gogor baten ondoren, Mark bakarrik zegoen egongelan, Sara ohean zela. Argazki album zahar bat hartu zuen, ezkontza eguneko argazkiak, lehen abenturak eta aurren jaiotza ikusten. Sarak begi dirdiratsuak zituela ikusi zuen, irribarre zintzoa, nola begiratzen zion erreserbarik gabeko maitasunez. Orduan konturatu zen, aspaldian ez zuela dirdira horiaren begietan ikusi. Gogoratu zuen nola uzten zizkion ohar politak, nola prestatzen zizkion bere janaririk gogokoenak eskatu gabe, eta nola zen bere laguntzarik handiena edozein erronkatan. Gogoratu zuen lankide zahar batekin izandako elkarrizketa bat, hark esan baitzion, sem, ez utzi urrearen bila ibiltzeak itsutzen zaituenik jadanik daukazun diamantea ez ikusteko. Mark konturatu zen kanpoko arrakastetan zentratuta egonda, bere etxean zuen altxorrik preziatuena ahaztu zuela. Gau hartan, isilpeko promesa bat egin zuen aldatzeko. Hurrengo goizean, telefonora jo beharrean, Sararekin eseri zen gozaldu bitartean eta benetan entzun zion hark eguneko planei buruz hitz egiten zuenean. Loreak ekarri zizkion, ez zerbait bereziagatik, baizik eta beragan pentsatu zuelako eta haren irribarrea ikusi nahi zuelako. Hark normalean egiten zituen lan txikiak egiten hasi zen, zama arintzeko. Haren begietara begiratzen hasi zen hitz egiten zuenean, eskua hartzen telebista ikusten zuten bitartean eta eskerrak ematen familiagatik egiten zituen gauza askorengatik. Poliki, gau luze baten ondoren egunsentia iristen den bezala, Sararen argia itzultzen hasi zen. Haren barreak berriro bete zuen etxea, begiek berriro distira hartu zuten eta bien arteko berotasuna berpiztu zen. Ez zen bateko aldaketa dramatikoa izan, baizik eta loratze gradual bat, etengabeko eta bihotzeko ahaleginari esker. Markek poz handia aurkitu zuen elkarbanatutako une horietan, edozein lan arrakastak inoiz eman zion baino bake eta betetze sentsazio sakonagoa. Ez zen bakarrik bere emaztea berreskuratzen ari, bere zoriontasunaren oinarria berriro aurkitzen ari zen. Markek ikasi zuen zure emaztearen maitasuna balioestea ez dela bakarrik haren zoriontasunari buruzkoa, zure bizitza neurrigabekia berasteari buruzkoa da. Haren maitasuna indarra, erosotasuna eta motivazioa ematen dizun iturri etengabea da. Honek esan nahi du aitortzearen laguntza, pazientzia, ulermena eta presentzia ezin direla erosi edo ordezkatu, opari baliotsuak direla. Lotura hau zaintzeak esan nahi du denbora hartzea, esker ona erakustea eta beti gogoraraztea ikusia, baloratua eta maitatua dela. Haren maitasuna zure onena erakusten dizun ispilu bat da, babesleku segurua bizitzaren ekaitzetan eta zure mundua tinko mantentzen duen aingura. Ez utzi munduko zaratak zure bizitzako doinurik ederrena itzaltzen. Hartu une bat gaur zure ondoan duzun emakumea benetan eskertzeko. Esan iezaiozu zer esan nahi duen zuretzat, erakutsi iezaiozu zure ekintzekin. Ez utzi inoiz haren maitasunaren opari preziatua itzaltzen, zeren eta zure mundu osoa argitzen baitu. Istorio honek zuekin bat egin badu, eman, likek bat eta partekatu entzun behar duen norbaitekin. Eta harremanei buruzko istorio eta ikuspegi interesgarriagoak ikusteko, arpidetu, Basque Report.